Azken zaio puntuagarria egiteko, koplatan jarriko ditugu, irunaka, eta lehenengo hirukotea Peio Izar eta Ainhoa izango dira. Zuek hiru txerri zarete. Aspaldi honetan ederki izan du zaituzte jabeak, mimo handiz. Gaur, zuengana etorri, eta irrifartsu eta eskuak igurtziz, zuen aurrean aizto handi bat zorrosten hasi da. Zaindu gaituzte modu ia ezin hobean, egon gara sartuta kongeladorean. Izar hiltzea baino, Ainhoa hobeto, txitza gutzi baitauka, ni eramateko. Bankuetan egon da, horren txarri pila, zergatik etorri da, bera gure bila. Bai, ondo esan da, zegoen horixe, guztiok gaude ados, iltzazu euskitze. Bide horretatik ez, jarri gure kontra, Aznarrek egingo du, aberatzagota. Ni ezin nahuileta, zuek hil beharko, horren txikia izan da, ez du ezertarako. Ni neu akatu alnau, lasai edo, konstituzio eguna pasatuta gero. Kolesterolak egin, behar dio gora, ta vegetariano bilakatuko da. Ni ezin nau janetan, banago ederto, gozo egia naiz da, aragizateko. Bez gaurko sariketarekin bukatu dugu, agurrekin utziko zaituzte, agurra guk ez dute puntuatuko. Hazi bat lurrean jarri, ta eman ezkero denbora, udaberria heltzean, sortu leikez hainbat
lora, gainditurik korronteak, ta gizartearen moda. Gaztetxe batean gaude, zorroztu zuen aizkora. Aprobetxatu dezagun tokiaren metafora. Jarraitu behar genuken bide hori bertxoko da. Mai bueltak utzi eta goazen autogestiora. Mai bueltak utzi eta goazen autogestiora. Salamankara ekaitzentzako musuz beteta maleta, oraindik ere gordea dugu indarra ta eskopeta. Gaztetzei animo pila, begira erakusketan, Superwomanen antzera egan, egin izan zimeleta. Bizitza hasi orduko amaitzen, zaigun gauza bat da eta, zaigun gauza bat da eta. Nola irakasle on batetik gaur, zerbait ona den ikasten. Hainbeste arazantzunak ditugu, saioan urren ez urren. Ahoan dugun guztia ere, bihotzean badugu hemen. Mundua gure beharra du eta eroiak izan gaitezen. Azken agurran bota behar dugu, baina ez da azkena. Ekaitzi musu handi bat eta besarkada beroena. Bera bertxoko nesataria, bera zenta guapoena. Hijito Joakin hortik dagota, beste bat ere txarrena. Bert beti izan data bertxokon, zego esataririk onena. Larai, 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 larai,
esataririk onena. Lehenagurrean trabatu egin naiz, taego naiz jota grabe. Orduan ziur botako nintzen parakaidazi gabe. Gero aurrera jarraitu dugu ta egin zuabe. Bueno, ez daukat besteik esateik, ta hau esango dut jode. Nik ez dut asko egin baina zuen txaloi eskerrak alare. Gaur bizitzaren metaforan bai, egin garela gu jardun. Taura txilotu zuten egunaz, pasa dira nahiko egun. Egun hortan batu ginen bertan, ehunka eta ehunka lagun. Bertan entzun ziren oiu oie, oraindik behar ditu